Leidei podcasteko bigarren atala, Olaia Elorriaga Urrutia. Kaixo? Kaixo, bai, bigarren atala, estudio berrietatik. Zer, aurrekoan ez genuen esan, baina, bueno, ikusten gaituztenok, nabarituko dute. YouTubeen ikusiko dute, estudio berrietan gaudela. Hori da, estudio aldaketa, denboraldi berria, bigarren atala, eta gaur gonbidatu berezi batekin. Aurreko denboraldian ere juniorrak izan genituen. Bai. Hau ez da juniorra, bere junior etapa iaz bukatu zen, baina gaur gaztetxo bat daukagu. Alaxe da, bueno, Euskal Herri mailan gazte piloa dago pro juniorrak egiten, QS-ak egiten, eta gaur hemen gurekin Markel Bizkarguenaga izango dugu. Gozatu Leidei podcast hau Markel Bizkarguenagarekin. Kriston nivela ala zarautzen, eta asko notatzea danak uretan gaudenean, bat abestia idema guztian pikatzen bezala da. Eta batean, jendia hasi zen ikusten, kontenido gehiago egin, lortzeko zoze da, bilak finalian egotia da, eta bilak podiuman batia. Pertsona bat nahi duela disfrutatu bizitan, egiten duen guziak. Neskakin aztezea beste lagunakin surfeatzen, ez dakize, konpetitibitate hori sortzea da. Hase ginen ordanak. Dana deuken, baina itxasua falta zatzaz. Orduan askatasun itzela motosku. Hor sentitzen az libre benetan. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Bueno, kaixo Markel, eskerrik asko gaurkoan gurekin egotearren. Bueno, hasteko, ez dakite entzuleak eta ikusleak ezagutuko bazaituzten, baina azaldu apurbet nor zaren eta nola hasi zinen surfean. Bale, ni Markel Bizkarguenaga naiz. Hasi nintzen surfean 3 urtekin, Gorli zen, nire aitaren eskolan, eta hortik aurrera surfa egunero praktikaudet, eta hori txapelketa munduan ari naiz, eta 2 urte atxera emaitz oso on bat lortu nun, esango nuna nire hoberena izan dela, eta ez nuna pentsatzen lortuko nuena, eta oso pozik nago, eta hortik aurrera orain pasatuko naiz QS-era, eta maila handia bada, eta hori. Bueno, joango gara purka-purka zure bizitzaren etapa guztiak labur biltzen, gutxi gora bera. Esan duzu duela 2 urte eskuratu zenuela zure karrerako emaitzik onena. Hori izan zen, Pro Junior zirkuito horretan 3. postua eskuratu zenuen. Nola lortu zenuen, nola izan zen ibilbidea horraino, azalguzu apurtxu bat. Ni negoen 2 hilabete lehenengo Pro Juniora baino leheno, negoen Israelen, QS batean, eta gogoratzen naz galdu nuela, eta negoen super triste eta ez dakit. Negoen betxatzen txapelketari gehiago ez egitea, urte baterako dorrela, eta negarrean logelan eta txarto. Nire lagunak, zeudenakan nirekin eta dena, ez egiten ez ebez, ni negoen logelan negar eta horrela, eta triste nire aitarekin hitz egiten, ez nekilako egin. Galdu nuelako fallo batetik azken 3 minututan horrela, eta ez dakit, negoen Israelen diru asko jutea areaino, eta gero dena oso garestia. Eta azkenean emaitzak ez zeuden nire favorez etortzen. Eta ze motatako elkarrizketa mantentu zenuen aitarekin? Imaginatzen dut, presioa oso altua dela, horrezegatik egin zenuen negar, atxekabea bazen, baina zelan ematen zaio buelta tortillari? Gehienez, presioa ni gehienetan jartzen naiz. Ni aitak ez dit presiori jartzen. Zure burua jartzen hori da, bai. Eta galdu nuenean bera esaten ziana, lasaitu momentu guztian, saiatzen zan nire lasaitzen, eta hori, azkenean ni kontatzen nion nola nengoen, eta bera lasaitu. Ez nengoen berarekin pertsonalki, eta beran zegoen, baina ni logelan nengoen hor triste, baina hori, azkenean galtzen dezunan alde positibo hartzen badezu, oso ondo dago. Eta askotan nola gauden gu pertsonalki ez da bakarrik emaitza gandik. Azkenean galtzen badegu ala irabazten badegu ere ondo egon bar gara. Eta asko ikasten da. Eta horretatik asko ikasi nun. Goratzen naiz txapelketa kanpoan nengoela, eta besteak guztiak ziren Iker, Trigueros, Adura Matriain, Jago eta
pare batzuk gehiago, eta beraik txapelketan zeuden oraindikan, eta ni ez nengoen gehiago. Igual egon ziren 2 leidei, eta kasualidad podcasta izen berdina dauka, eta ez zeuden olaturik, eta beraik bakarrik baino bat hartzen zuten, eta ni erabaki nuen egunero 2 ala 3 egitea. Hori izan nire motivazioa. Niri esan didate, bakizu kazetariok iturri honak ditugula, hor Israelen juerga haundia egiteko aukera izan zenuten bebai, ez? Bai, jun ginen. Azkenen guean jun ginen, denak amaitu zutenean txapelketa eta oso ondo. De hecho daukat pare bideo bat hortik, eta oso ondo. Hala ere, komentatu dozu hori, Israeleko txapelketa izan zala inflexio punto bat, esan zenuen, ja ez dut nahi gehiago lehiatu, baina hala ere, geroago, etorri izan emaitz hori oso ona, ez? Zelan izan zen aldaketa hori? Entrenamendu asko, goratzen naiz gero Israeletik bueltan nengoenean, etxean gorri zen bizi naizen ondartzan, egon nintzen kristonola txarretan surfeatzen, azkenan Israelen galdu nuelako olatu oso txikiekin eta kondizio oso txarrekin, eta orduan entrenatzen pila bat, eta gero gogoratzen naiz nire aita Aritz Mendiluzerekin hitz egin zuela, ez entrenatzeko, bakarrik pertsonalki berazuelako gauza bat berataz, zela eskolarako, lizentziatera izateko beste ondaz batean, eta Mendi izan ziola, nahi banuela laguntza edo zer entrenatzeko, eta hortik aurrera nik esan nuen baietz, segaitik pizkat galdutan nengoen, momentu hortan, eta entrenatu gabe eta dena, bakarrik itxe egiten via WhatsApp lehenengoz, junintzen kaparikara, Israel eta gero, eta nire emaitxo behan auken ningun QS batean, usteet erronda amazei egin nuela, beratzi garen, ez naiz gogoratzen emaitxa onda, baina nire emaitxa gaurena, eta oso posik. Eta hortik aurrera gero segidu zen Marruekoso Pro Juniorra. Pro Juniorreko zirkuituan, lehenengo proba zen, eta 2. amaitu nun. Nire objektiboa urte horretan mendik idatzi zian final bat egitea Pro Junior baten, eta niz nintzen ez da konturatu, eta batean finalean nengoen, eta objektiboa begiratzerakoan, hori zen bat de todos los que tenía. Eta hortik aurrera askoz hobeto, baina hori, kirolari mundua oso zaila da. Osea, bakoitzetan zaude oso txarto, eta batean emaitz superona etortzen zaizu, eta hori askoz lagundu zitzaidan. Gainera, gertatzen da sur munduan ere, zuk nolabait ere ingurua edo ingurunea ezin dozula kontrolpean eukin. Esan nahi dut, txirrin hotxa entzuten duzu, manga azten da, txanda azten da, eta txanda horretan gertatuko dena inork ez dakigu. Esan nahi dut, olatuak etor daitezke, bai ala ez, gero noski zure kapazitatea dago, baina olatuak eta itsasoak lagundu behar du horretan bebai. Hori da. Gainera, Israel galdu nuenean, Israelen, oso txarto hartu nuen, segaitik neukan prioritatea, behitu, kasualitatez negoen mangan Ruben eta Jagorek kontra, eta Ruben lehenengo zegoen, eta ni bigarren manga osoa, eta 5 minutu golitzen ziren eta horrela, eta olatu oso txiki bat, ez ziruela ez da ona, baina zen como aize askot zegoen eta dena, eta batean Jago pizkat berago zegoen, prioritate gabe, eta gu biok ez genion eman, eta Jago manzion eta 7 bat. Eta behan ondo jarri zen olatua, eta negoen, azkenean, akatz bat, asko aldatu da alda manga. Eta azkenean batzutan, horrela da. Ez da beste kirol beste kiroletan bezala. Bai, eta gainera, hemen, zuk esan dozu Gorlizeko azarela, Gorlizen entrenatzen dozu, sopela edo inguruko ondartzetan ere. Bai. Baina ere, hemen ditugun baldintzak ez dira berdinak, Australiako zuredadeko surflari batek duen baldintza berberak, ez? Horrek zailtzen du zuen lana? Gero, txapelketatara begira, zelan aurre egiten dio zuen entrenamenduak? Esango dizut. Ni surfeatzen eta asko ere La Salvajen, ni aita hori eskola beti izan duelako, 3 urte pasata ez daukala, han lizentziak kendu ziotelako, eta ez gaudean gehiago, baina, beti joan nahi zareaka. Eta, behitu, olatuen kontua hemen, olatu asko daude, eta ondo entrenatu aldezu, esango nuke.
baina bestaletik ere klima ez du asko laguntzen agian neguan, baina igual esango nuena asko lagunduko zuela da maila. Azkenean Australian askoz gehiago, surflari askoz gehiago daude maila handiagorekin, eta hori zuk hobetzea laguntzen zaitu. Azkenean olatuak hemen onak dira esango nuke, QS-etan ez dira hola klasifikatzeko World Tourera edo olatuak ez dira klase mundialekoak, eta hori da. Bueno, beraz ondo gaude, olatu ez? Kalitateako hemendik. Euskal Herrian egia da olatu pilo bat ditugula, eta badago ere, edo badaude klase mundialeko olatuak. Nik galdetu nahi nizun ere bai, zure aitaren inguruan asko hitz egin dugu, Javier Bizkargoenaga, Javi Bizkar, Euskal Herriko Surfederazioko mitiko bat. Kaixo Bizkar. Kaixo Bizkar. WSL-eko paia da, Priority Judge izan da urte luzez. Karo, askotan zure aita hor ondoan ibiltzen da, eta askotan ere, zure zirkuitoko probetan ere izan da. Zelan da, ez dakit aitarekin bidaiatzen ote duzun, edo zelan da zuen harremana, munduaren beste puntan zaudetenean? Egia esan, txapelketara juterakoan, inoiz ez noa berarekin bera paila izango bada, bera bere pailak izango diren gruparekin doa, eta ni nire beste lagunekin edo talde batekin, eta harremana, gauero hitz egiten dugu pizka, txapelketa izan badet, nola ikusi didan eta horrela, baina ez askoz gutxiago, ez askoz gehiago, eta gehienetan zaitzen naiz, ez dakit, pertsonalki espresoko ez da ez importa, eta pizkat ez gustatzen bera egotea hor, eta ni bestaldean, eta bera zaitzen da nire mangaetan ez egotea, bera kanpoan dago, eta beste paileak daude lana egiten. Ez dakit laguntzen bazait bera hor barruan egotea ala txartoa etortzen zaidan, baina... Baina esan nahi dut, nola baitere zure aita hor egotea hori bebai bada nola baitere edo izan daiteke abantai bat. Esan nahi dut, ez txapelketaren emaitzaren ikuspuntu horretatik, baizik eta zure garapen profesionalerako ere abantaia bada, ez? Bai, azkenean bera esperientzia asko dauka, txapelketa asko ikusi dituelako, eta hori laguntzen hil, zergaitik bera gauza asko azaldu dazkialako, eta daki zer etxe egiten den hor barruan, eta gauza asko daki berak, eta asko erakutsalit hori da. Eta zelan da giroa etxean? Imaginatzen dut, txanda guztiak irentziko dituzuela. Egia esan... Zeteko txanda guztiak, QS-ak, Pro Juniorrak. Egia esan bi pedazo friki gara, eta dena ikusten dugu, baina hori asko laguntzen du. Eta aldi berean oso burugogorrak gara, eta asko eztabaidatzen dugu ere, baina aita asko laguntzen dik, bai. Bueno, aipatu duzu lehen bebai, aitaren lagun bategaz Arizmendiluzegaz egon zara, egon zinela berbetan, eta entrenatzaile, erdi entrenatzaile moduan. Bai. Nik galdetu nahi nizun, zelako erlazioa dagoen zuen edadeko surflarien artean eta entrenatzaileen artean. Asko aldatzen da entrenatzaile surfean, edo hartzen dozu bat eta berarekin zoaz txapelke guztietara, edo aldatzen doa? Justu nire kasua desberdina da. Adibidez, mendi bere familia daka eta dena, eta ni berakin ju naiz entrenatzaia pare aldi hilabetero. Eta gero txapelketara, alduen txapelketara juten gara batera, eta bestela beste nire adineko mutil batzu, lagun batzuekin juten naiz. Edo, egia esan, beste entrenatzaile batzuekin ez naiz juten batekin banago, baina bai dagoela jendeak egiten duena hori, eta agian ez dago txarto, azkenean, adibidez, zure entrenatzailea ezin badu jun, beste batekin joatea, eta ez dakit, hori talde batekin egoteko, eta ez bakarrik, eta... Baina, asko, zure ibilbidean zehar, demagun, zuk esan dozu, 3 urterekin hasi zinala, baina, holan entrenatzen fokus eta egunero eta bar, apur bat nagusiago, supongo. Bertatik gaur egunera, entrenatzaile asko izan dituzu? Edo normala da batekin hastea eta horrekin ibilbide guztia egitea? Esango nuke 14
nituen arte, egon naiz nire aitarekin beti, eta gero hortik aurrera, erlazioa ez da erreza, aita eta semea batera erlazioa ez da erreza, egunero ere azkenean eztabaida asko daude, ez da erreza, eta hori. Aita entrenatzaile. Hori da. Osa, aita entrenatzaile moduz. Bai. Eta, nengoen Kalifornian ez dakit zein de, 2010 ez dakit, mamuztutu denituen edo horrela. Eta, han nengoen unai Antuñanorekin, naun dagoela Txilen. Bai, Antu. Bai, eta ju nintzen berarekin areaka, eta kasualitatez zegoen hortik Julen Laza, eta ikusi zian, belaunat zerto jartzen nuela gora jartzeakoan taulan, eta bera lagundu zian belaunak kentzen, eta hortik aurrera berarekin entrenatu nuen 2 urte usteet. Eta gero berriro bakarrik edo nire aitarekin, eta hori, Israeleko kusea eta gero 2021 amaitzerakoan edo horrela, ez, bai, 2022 asterakoan, mendiekin hasi nintzen. Osa, 3 entrenatzaile izan ditut. Baina normalean jendea... Asko aldatzen du edo... Ez nuke esango. Beti berdinarekin. Ez dakit. Daude jendea aldatzen duela, baina depende ere nola zauden zure entrenatzarekin, eta ez dakit. Bazaude bai epe importante batean, aro importante batean zure karreran, Pro Junior garaia atzean utzi duzu eta orain QS zirkuitora egin behar duzu salto, ze motivazio daukazu, egin behar duzu aurten QS zirkuitoa, ez duzu egingo dituzu proba batzuk, ze daukazu buruan? Baitu, Pro Junioretik QS-era salto oso handia da, azkenean maila asko handiagoa da, eta ere izena handiak daude, oza, zulari oso onak, eta buruz eta zur nivel mailan asko handiagoa da, eta asko handitu barzara hor pelean egoteko. Psikologikoki dinezu. Bai, ere, oza, surfeatzen eta ere psikologikoki. Azkenean, psikologikoki agian importanteagoa da. Azkenean ez da bakarrik izenak, azkenean da zure surfea egitea, eta hori egite madezu, lortu aldezu nahi dezu, no? Ez da horrela, baina... Bai. Eta, ni Pro Junior amaitu nuen pasaren urtean, eta orain nik uste QS bat egingo dala urte honetan, edo saiatuko naiz lehenengoa egiten, dela Inglaterran uste dut egingo dala, eta hori egitegakoan erabakiko ez zer egingo duan. Orain nago asko entrenatzen, nire objetiba izango zen saiatzea challengerra sartzea, baina ez dakit urte honetan ala horrengoan. Egingo ditut Euskal Herriko txapelketak, zirkuito osoa, saiatuko naiz egiten, eta ere nazionalak Espainiako zirkuituko proba batzuk, eta hori, eta jarraitu entrenatzen. Eta hori, batxillargo nago egiten. Importantea, ikasketak. Normalez egon behar nintzen unibertsitatean, baina utzi nun ikasten, eta orain berriro nago ikasten, eta ere orain nire aitari laguntzen surf eskolan, eta hori. Eta denbora badaukazu, ez dakit. Loiteko eta hori dena, eta... Dauka. Bai, azkenean, batxiroa egiteko, egiten naiz a distantzia, eta orduan moldatu behar naiz, ez dakit, ondo planifikatzen badut dena, denbora. Claro, eta hori nola dela manten da, nera bera esaroan zaude, zenbat urte dituzu gutxi gora bera? 20. Gutxi gora bera edo. 20 urte dituzu. Osea, justo zaude, zure bizitzaren momentu klabe batean, errendimendua handiko kirolaria zara, ikasten ari zara ere bai. Ez dakit. Zure edadeko, zure adineko mutil... Beste mutilek, ez dakit, ez dute... Eta lanean dago, bai. Eta lanean, baina esan nahi dut, zure edadeko edo zure adineko mutilek ez dute zuk eramaten duzun bizimodua. Zelan kudeatzen da hori dena, ez dakit? Azkenean, behitu, Julenekin ikasi nuen, Julen izan zelan nire entrenatzailea, gauza hon bat ikasi nuen zelan el quesito, kaikin harto de la familia, lagunak, entrenamendua, fizikoa eta dena, azkenean dena batera doa, eta hori, dena ondo badago,
gauzak ondo joango dira, eta gero, nera bezaroan... Eta gaztatxo danak dituzu? Gaztatxo danak, kesito danak dituzu? Bai. Zaiatzen nahi naiz. Zein falta zaizu? Egia esan, lagunekin gehiago atera behar naiz. Bai. Batxutan, bai. Azkenean, entrenamendu denbora guztian ez zaizu asko laguntzen. Ondo ere dago ateratzea pizkat. Eta hori uste pizkat lagunduko ziala. Eta... Baina, hor bertan lagunak izatea bebai oso garrantzitsua da. Oso, bakarkako bizitza da. Errendimenduzko kirolariaren bizitza, ez? Orduan, zuk badituzu lagunak atzetik, ez? Bai, hori da. Bai, da asko lagunatxo. Asko, bai. Eta neska? Ez daukat. Orain bakarri nago. Bueno, aprobetxatu podcasta horre... Bai, hori da, nirekin egon nahi badu, aurrera. Leide di Tinder. Beste galdera bat. Babesleena, sponsorrak. Quicksilverrekin zaude, zein da zeuen harremana? Orain momentuz ekonomikoki ez daukat laguntzarik, bakarrik nire gurasoen partez, eta gero ere, dena ordaintzerakoan Bizkaiako diputazioa zer buelta ematen digute. Quicksilverrek laguntzen zait, laguntzen dit nire materialakin, eguneko arropakin eta surfeko materialakin, eta oraindik ez daukat askoz gehiagorik, ea hobetu aldugun. Ba, ze murrizketak egon dira Quicksilver barruan, ez? Bai, hori da. Jago ere kanpoan gelditu zan, Bitor Garitan handia, zergatik edo ze gertatzen ari da Quicksilver barruan murrizketa horiek denak gauzatzeko? Ba, egia esan pizkat off nago, ez dakit. Ez dut ulertzen gertatzen ari nera, zergatik gaur egun, ez dakit Quicksilver gogoian daudenak zer egiten ari diren, ez nago kritikatzen, eta ez dakiala nola dagoen mundua, baina gaur egun askoz zulari gehiago daude, eta ez dakit zergatik diru gutxiago mugitzen da. Eta gero ere, adibidez, txapelketetan, adibidez, ez dakit, hori hau entzun dut ez dakit egia edenen ala ez, adibidez, txapelketetan Euskal Sur baten sopelanan, jende asko juten zen ikustera, eta gaur egun Euskal Surf, QS edo cualquier cosa. Ez da hainbeste ikusten lehen baino. Ez dakit zergatik. Eta gaur egun ez dakit pizka galdu eta gaude hor. Igual industria aldatzen ari aldatu egin dela, esan nahi dut, nahiko evidentea da. Baina ez dakit, igual beste motatako profilak bilatzen dituzte eta igual agian ez horren beste txapelketa munduan dauden edo zaudeten... Azkenean gaur egun ia gehiago bizi zara por imagen, que por resultados txapelketetan. Eta agian egia esan gaur mugikorrak dauzkagu guztiok eta sare sozialak ondo dauzkanak laguntza gehiago izango ditu besteak baino. Eta pizkat horrela dago. Orain ez daukagu QS-erik hemen Euskal Herrian, egondanak dira, ZTA eta guzti izan dugu mundakan. Ez dago ez da Pro Juniorrik, ez? Ez dago ez da Pro... Grom zertz bat egonda Donosti... Hori da Zulbamasei. Baina hori bebai, agian erakundek bebai bere alde egin behar dute, onera ekarteko horrelako txapelketak. Zeran ikusten duzu, adibidez Foru Aldundiaren laguntza daukazula esan diguzu, gehiago egin daiteke instituzioen aldetik? Egia esan ni hori asko eskertzenet, ez daukadalako gehiagorik. Baina agian olbetu alitzageteke. Babeslerik importantena, noski, aita eta ama, baina Quicksilver tablak eta norekin? Hori ordaintzenet. Ordaintzen duzu? Beitu, eskatzen dut kabean kabatzuk, pukaz, eta pare tabla dauzkat, eta ez daukat sponsorrik, eta ni dena ordaintzenet. Ere, hasi naiz lanean, orain arte dena niraitak ordaintzen ziatelako, eta nire ere ez nintzen ondo sentitzen. Karo, tablak ordaintzen dituzu, eta zenbat tabla dituzu zurek Quicksilverren? Euskio aldauzkat 11 horrela. 11 horrela? Eta bakoitzak 300-tik gora, eta diru asko da. Eta gero txapelketetara joatea, bla, bla. Hori da. Apurka bukatuz joan beharko gara, baina sasoi denboraldi berri honetan gure gonbidatu guztiei galdetzen dieguea eurentzako zer den surfa. Zuretzako zer da surfa? Zoriontasuna esango nuke.
nik egunero surfeatzen dut, eta asko laguntzen dit pertsonalki, eta surfeatu gabe ez dakit nola biziko nintzen, eta esango nuke zoriontasun handia ematen dira. Eta beste galdera bat, 5 urtetan non ikusten duzu zure burua, edo nola? Egia esan, pentsauko behar nun, baina gustauko litzaiake, nire aitaren eskola onditzea, orain ari nintzela, hasi naiz orain urte honetan klaseak emoten, eskola onditzea, eta alba nuke surflari profesionala izatea, zetean egon, zaila da, baina lanakin dena egin alaitek. Ez zait gustatzen esatea, boi hasta NCT horrela publikoki, hori bakarrik niretzat. Baina hori nire... Zure ametsa, ez? Bai, nire ametsa baina bestela, badaukazu hor zure aitaren eskola eta bertan proiektu polita, ez? Bai, hori da, bai. Lortuko duzu, Markel, mekago. Bai, dinazke, bai, zaitu naiz. Markel Bizkarbuenaga, eskerrik asko Laidei podcastean egoteagatik, mila esker etortzeagatik, izugarri gozatu dugu, ondo pasatu duzu. Bai. Markel Bizkarbuenaga, egon gara, tio. Zuei, bai.